zoriondu nahi zaituztet gai izan zaretelako Nafarroako gazte guztien ongizatea erdian jartzeko, alderdi bakoitzaren interes partikularren gainetik eta guztion onerako diren neurriak proposatzeko. Gehiegizko protagonismoa bilatu gabe, ez dezagun guk parlamentariok egin, zuek egin ez duzuena. Denon artean landu duzue dokumentua, zerotik abiatuta eta geroa bairen txaloa guztionzat da. Akordio eta kontsentzu zabalen garaia da, guztiok egin behar dugu elkarren zuteko eta amore emateko esfortzua, eta zuek adibide ederra ekarri diguzue gaurkoan. Zinez, eredugarria da egin duzuena, eta geroa bairen izenean, eskertu nahi dizuet esfortzua, anistazuna balore bat bihurtu duzuerako. Beste aldetik, proposamenen maila altua hitz egin nahi dut. Kuantitatiboki, 160 neurri ekarri dituzuelako, oso kopuru esanguratsua. Kualitatiboki, gaurko gazteriaren interesgune nagusiak kontuan hartu dituzuelako, ambizioz eta sakontasunez landuta. Hobetzeko proposamenak ekarri dituzue, instituzioek egindakoa baloratuz. Hor dago adibidez, emantzipa programari egindako aipapena. Programa hau, aintzindari izan zela onartuz, 2018an martxan jarri zenetik ongi ari delako funtzionatzen, baina aldi berean hobekuntzak proposatzen dituzue, ados gaude filosofia horrekin. Arduraz exigitu, baina arduraz, ez? Esan duzuen moduan. Bestalde, funtzesko gaiak jarri dituzuen bai gainean, ala nola ongizate eredua, eskubide sozialak, kalitatezko enplegua, garapen ekonomikoa, etxe bizitza, digitalizazioa, hezkuntza, bekak, kultura, aisialdia, euskara, etorkinak, genero berdintasuna, LGTBI+ kolektiboa, fiskalitatea, mugikortasuna, kontsumo eredua, bueno, espazio handi bat emanez beti ere erronka ekologikoari, sostengarritasunaren eskutik.